Uda untan herriko plazetan, begiak ideki eta burua altxa. Pilota ospatua baita afitxa haundietan. Bere 100. urtemugakari, iparaldeko pilota batzordeak erakusketa haundi bat plantan ezartzen du, 50 bat herritan historioa markatu duten pilotariak agerian ezarriz, hemen endaian bezala. Ideia zen, iparaldeko herriko etxe guzieri proposatzea, parte hartzea erakusketa hortan. Argazkiak bakotxek hautatzen ditu, eta guk fabrikatzen ditugu afitxak, eta bakotxek edatzen ditu, ematen ditu bere herrian, nahi duen lekuan, nahi duen bezala. Eta bakotxek hautatzen du bere argazkia. Hola, herriak, ero pilota elkarteak, horatzen du pilotari bat, arduradun bat, ero horretzapen bat. Donapaleun argazkiak pilota plazaren bidean atsemanen dituzue, lehengo txapeldunak Jean Urruti xisteralaria bezala, baita ere azken urte horietan nabarmendu diren pilotariak. Beñat Frantzistegi eta Jibi Gux luzeko jokoan. Florian Mendiburu ere eskuskan ari dena eta luzeko jokoan sakatzen duena. Eta Simon Luku eta Antion Amulek hor ditugunak, egin zituzten bilbide politak sustut eskuskan pilota plazan, lehen mailan. Donapaleon badala ere pilotaren harima bat, trinketean, pilota plazan. Berezitasun guziak egiten ditugu, pala, xare, luzeko joko. Egin nuen hori horatu. Endaiatik Mauleraino, Lapurdi, Basenafarroa eta Siberuan pilota bizi izan dela eta bizirik dela oraino erakusteko, erakusketak uda guzian iraunen du.